Martxoak 3, 58 urte betetzen dira, Espainiako poliziak 5 langile hil zituela Gasteizen. Gertaturiko hobeto ulertzeko hurrengo bideoa egin dizuet. Etzazue gainera. 1976ko martxoaren 3, Espainiako poliziak 5 pertsona hil zituen Gasteizen. Bienvenido Pereda, Grupo Diferenciales enpresako 30 urteko langilea, Francisco Aznar, 17 urteko ikaslea, Pedro María Martínez, Forjas Alavesaseko 27 urteko langilea, Jose Castillo, Basa enpresako 32 urteko gaztea, eta Romualdo Barroso, Agrator enpresako 19 urteko langilea. Gainera, hemen eskuman ikustezak zuen bezala, 2 egun beranduago langile mugimenduak protestak antolatu zituen Tarragonan adibidez, leloa zelarik Vitoria Hermanos Nosotros No Olvidamos, eta bertan Juan Gabriel 19 urteko gaztea hil zuen poliziak. Eta 2 egun beranduago Basaurin Vicente Anton 18 urteko gaztea tiroz hil zuen Guardia Zibilak. Baina guzti hau ze testuingurutan eman zen. Hobetu ulertzeko, frankismoa zer den eta noiz eman zen azalduko dizuet. Frankismoa Frankoren diktadura pertsonal, autoritario eta militarra izan zen, eta 3 oinarri zituen alde batetik falangea, eta hori gauzatu zuen Feti de las Jons alderdi bakarra ezarriz Espainian, bestalde bigarrena armada zen, beti gobernuetan militarrak egon ohi zirelarik, eta 3. Eliza. Eta Elizak, gerra zibila bera, gurutza da bezala mantendu zuen, eta gainera, gorrien aurkako gurutza da honetan, caudillo por la gracia de Dios titulua eman zion Elizak. Hemen ikus dezakezuen nola, Francisco Francok, armadaren burua zen, alderdi bakarraren burua ere, eta haren kontrolpean zeuden 3 botereak, betearazlea, legegilea eta judiziala. Eta edozein arazoren aurrean, indarkeria erabiltzen zuen. Lehenengo urteetan, falangeak hartu zuen indar handiena, eta Bigarren Mundu Gerraren testuinguru horretan, Mussolini eta Hitlerrekin kontaktuak izan zituen. Baina hauek, Bigarren Mundu Gerra galdu zutenez, nazional-katolizismora hurbildu zen, eta hori izango zen bere frankismoaren edo bere ideologiaren ardatz nagusia. Esan dezakegu Franco azken finean oportunista gutxo izan zela, eta beharren arabera alde baterantz edo besterantz mugitzen ibili zela. Horren lekuko, 53. urtera arte esan dezakegu frankismoa isolaturik egon zela, baina gero gerra hotzeko testuinguruak asko lagundu zuen, eta baimendu zuen nola 1953. urtean, hori urte garrantzitsua izan zen frankismoarentzat, isolamendutik atera ahal izan zelako. Alde batetik, Vatikanoarekin konkordatua sinatu zuelako, eta beste alde batetik, Amerikako Estatu Batuekin akordio militar bat sinatu zuelako. Era horretan, isolamendutik atera, eta Amerikako Estatu Batuen aliatu bilakatu zen. Eta 2 urte beranduago, 1955ean, Nazio Batuen erakundean ere sartu egin zen diktadura frankista. Lehenengo urteetan oposizioak ez zuen indar handiegirik izan, egia da, 52. urtean adibidez langile komisioak edo komisiones obrera sortu zela Asturiasen, eta gutxinaka unibertsitatean, batez ere Madrilekoan, ikasle mugimenduak indarra hartu zuela. Eta hamarkadaren amaieran eta sortuko zen, beranduago azalduko dizuedan bezala. Hamarkada horretan ere, krisi ekonomiko larritik ateratzeko, garai hartan, autarkia bat zen Espainia, honek esan nahi duena da, produzitzen zuela bertan ekoiztutakoa, baina hau, etzen nahi zuelako, baizik eta isolaturik zegoelako. Baina esan dizuetan bezala, 53. urtetik aurrera hori aldatzen joan zen. Eta horretarako, 57. urtean, Frankok teknokratak jarri zituen gobernuan. Nortzuk ziren hauek? Hauek ziren politikoki kontserbadoreak ziren pertsona batzuk,
opuseko kideak, baina irekiera ekonomikoa egitearen aldekoak. Hau da, ekonomikoki norabide neoliberal bat hartu nahi zutenak. Honen bitartez, 59. urtean egonkortasun plana aurrera eraman zuten eta hurrengo hamarkadan garapen planak eraman zituzten aurrera. Era honetan, Espainiak garapen handia lortu zuen, hazkunde azkarra, baina egia da hazkunde hori desorekatua izan zela. Bai sektoreekin dagokionez, baita lurraldeari dagokionez ere. Izan ere leku batzuetan hazkunde egon zen, beste batzuetan esen inolakorik egon. Ezberdintasun handiak zeuden probintzien arabera Espainia. Hemen ikuste dezakezue nola barne produktu gordina izugarria hasi zen urte horietan eta atzerriko inbertsioak ere asko hasi egin ziren. Batez ere, Amerikako Estatu Batuekin zeukaten aliantzari esker, irekiera horreri esker. Halere, Europako testuinguruan jartzen badugu, ikus dezakezuen nola, Frantzia, Alemania edo Erresuma Batuaren gandik oso urrun zegoen oraindik. Zeintzuk izan ziren hazkunde honen lau arrazoi nagusiak? Alde batetik industriaren garapena, gero beste alde batetik emigrazioa, izan ere Espainiar askok alde egin behar izan zuten eta orain aipatu dizkizudan herrialde horietara alde egin zuten, Frantziara, Alemaniara, batez ere, batzuk Erresuma Batura ere. Gero beste alde batetik turismoa diru iturri garrantzitsu bilakatu zen eta lehen esan dizudan bezala atzerriko kapitala ere. Honek, dena den, ere lan gatazken areagotzea ekarriko zuen. Lehen aipatu dizuedan langileen komisioaren sorrerarekin, hemen ikus dezakezuen nola hazkunde ikaragarria egon zen, grebak asko handitu zirelako, manifestazioak ere, eta langileen mugimendua ondo prestatzen zioalako. Unibertsitatean ere mobilizazioak ugaritu egin ziren, eta aipatu behar da nola ikaslei unibertsitateko irakasle batzuk ere gehitu zitzaizkien eta hauek beraien katedra galdu egin zuten. Aipatzeko, adibidez, García Calvo, Tierno Galván edo López Aranguren. Garai hartan, gogoratu behar dugu, bai langileen sindikatuak, bai ikaslenak ere debekatuta zeudela, sindikatu vertikala bakarrik zegoelako, baina alere klandestinitatean sortzen joan egin ziren urte hauetan zehar. Urte hauetan ere nazionalismoaren gorakada handia egon zen, bai Katalunian, Euskal Herrian eta Galizian, eta indar handia hartu zuen 60. hamarkadan, baina, esan beharra dago, erregimenaren aldetik errepresio oso bortitza izan zela. Horren adibide garbia daukagu 70. urtean Burgoseko prozesua. Eta prozesu honen aurka, egia da, elkartasun handia egon zela Espainian, bai Europan, eta langile mugimenduak elkartasuna adierazi ziela etako kidei. Frankismoaren gainberaren urteetan sartzen goaz, eta frankismoa ikus dezakegu, frankismoaren barruan ere eztabaidak zeudela aperturista eta inmobilisten artean. Hemen ikus ditzakegu, adibidez, Fraga alde batetik eta bestetik Carrero Blanco, bai? Baina, dena den, ulertu behar dugu nola bai biak frankistak zirela, hemengo binetan ondo ikus dezakegun bezala. Eta ez zuten frankismoarekin amaitzeko inolako interesik. Baina, 1973. urtean, krisi ekonomiko latza pairatu zuten herrialde kapitalistek. Petroleoaren krisia alegia. Honen prezioaren igoerek, krisi ekonomiko larria ekarri zuten Europa osora, eta Espainiaren kasuan, kanpo inbertsioak asko jaitsi ziren, turismoa ere, eta honek krisi ekonomikoaz gain, krisi politikoan ere sartu zuen erregimena. Hori gutxi balitz, 1973ko abenduan, etak Carrero Blancoren aurkako atentatua burutu zuen, estatu frankistako gobernuburua hilez. Eta azkenengo urte hauetan ere, oposizioa indartzen joan zen. PCek junta sortu zuen, PSOEtik plataforma sortu zen, eta gerora biak elkartu ziren plata-junta deituko zen Koordinazion Demokratikan, bai? Baina, alere, erregimenaren aldetik, errepresioa oso bortitza izan zen, hildako asko egon ziren, hemen ditugu adibidez
Txiki eta Otaegi edo Frapeko erail zituzten 3 pertsonak, baita Salvador Puig Antich erregimenak hil zuen, edo garrote bilez hil zuen azkenengo pertsona. 1975ko azaroaren 20an Franco hil egin zen. Españoles, Franco ha muerto. Eta honekin trantsizioaren hasiera daukagu. Lehenik Arias Navarroren gobernua daukagu eta testuinguru honetan emango zen Gasteizko martxoaren 3ko gertakaria. Ikus dezakezue nola Juan Carlos erregeak sin egin zuen juro por Dios y sobre los santos evangelios cumplir y hacer cumplir las leyes fundamentales del reino y guardar lealtad a los principios que informan el movimiento nacional. Hau da, frankismoaren oinarriak sin egin zituen. Jarraian, Euskal Herriko testuinguruan sartuko naiz. Arabak eta Nafarroak, Gipuzkoa eta Bizkaiak baino beranduago jasan zuten industrializazioa. Baina, Bizkaian eta Gipuzkoan, baino egoera politiko-administratibo hobea zegoen. Izan ere, Gerra Zibilan ez ziren ez Nafarroa ez Araba frankisten aurka altxatu, mantendu egin zitzaizkien kontzertu ekonomikoak. Eta horrek, lurraren inbertsioa ahalbidetu zuen. Eta industria berriak ezarri ziren era horretara Gasteizen, bai? Bestalde gainera, poligono industrial berri batzuk ezarriko ziren era honetan, adibidez Gamarra Betoño, Arriaga, Larranaga eta abar, bai? Era honetan, 10 urteren buruan, 932 enpresa berri ezarri ziren Gasteizen. 1975 urterako, hau da, martxoaren 3ko gertakariak baino urte bete lehenago, industria txikiak ziren gehienak. Gutxi gora bera, 80%ak 20 langile baino gutxiago zituen. Eta enpresa handienak, Michelin, 3802 langile, Forjas Alavesas, Aranzabal eta Heraklio Fournier ziren. Hemen ikus dezakegu nola Araban aldaketa hori eman zen batez ere 60. hamarkada honetan. Bai, ia 20 puntu egin baitzuen gora bigarren sektoreak. Oso agerikoa, nola lehenengo sektoretik bigarren sektorera eman zuen salto populazioa. Bai? Eta populazio horrek hazkunde ikaragarria izan zuen. Ikus dezakezuen nola 60. hamarkadatik 70. hamarkadara ia populazioa bikoiztu egin zela. Bestalde, Araban, izan behar dugun nola, langile mugimenduak etzeukan tradiziorik. Eta egoera berri bat zen. Horregatik, langilea ez egon, hain antolatuta ez hain garatua ere ez. Lehen aipatu dizudan Burgoseko prozesua, etaren aurka egon zen prozesua 1970 urtean, Araban Zegasan greba deialdia eman zen, eta greba deialdi horretara batu egin zen enpresa. Gero, 2 urte beranduago aipagarria da nola Michelin enpresak greba potentea eraman zuen aurrera, eta poliziak suzko armak erabili zituen hemen ere. Eta egia da, lehen aipatutako esperientzia falta horrengatik zen langileen arteko elkartasunik eman, eta gainera buruzagiak atxilotu egin zituzten, eta organizazioa bertan behera gelditu zen. Hori dela eta agian horregatik 1976ko grebak eman zirenean, greba deialdi haietatik kanpo gelditu zen enpresa bakarra Michelin bera izan zen. Baina, esan beharra dago nola, 76. urtean langileen 70%ak greba egin zuen. Nola antolatu ziren langileak? Langileak lantegietako asambleetan antolatu ziren, hauek informazio eztabaida eta erabaki gune bilakatu ziren, eta langile guztiek euren erabakiak adierazteko askatasuna zeukaten. Baina egia da, bileren zuzendaritza batzordearen ordezkariek zeramatela. Hasieran, lehenengo asanblada hauek, enpresen instalazioetan egin ziren, baina hauek debekatuta zeudenez, arazoak sortu ziren, eta elizetara pasatuko ziren hemen irudian ikus dezakezuen bezala.
Gainera, elizetan suposatzen zen gobernuaren organoak ezin zirela sartu lehen aipatu ziodan 53ko konkordatuak zioen moduan. Hasieran gainera, lantegi bakoitzak bere asanbladak burutzen zituen, baina gerora asanblada bateratuak egiten hasi ziren. Eta, esan dizudan bezala, nola, bazegoen gero batzordeen ordezkarien koordinatzailea edo CCRR. Bai, eman beharreko urratsak aztertzen zituzten, asanblada guztietan eztabaidatzen ziren gauza hauek, eta asanbladen ahotsa ziren. Egia da, CCRR honen barruan ezberdintasun ideologikoak nabariak zirela kide batzuen artean. Talde, aipatu behar ditugu ere, langabezian zeuden langileen emakumeen asanbladak. Emakumeen asanbladak egiteko beharra ikusi zen, eta hasieran separatuan egiten ziren, baina laster bateratu bilakatu ziren. Hau oso garrantzitsua izan zen. Batez ere, eraman zuelako lan eremua esen sektoreetara borroka hau, bai? Zabaldu egin zuen, adibidez haurtzaindegietara, ikastetxetara, merkatuetara, eta abar. Eta oso aipagarriak dira emakume hauek egin zituzten martxa ezberdinak, adibidez merkatuetara poltsa gutzekin joaten, bestalde batetik ere lantegietarantz martxak egiten bertan eskirolak presionatzeko, diru bilketak burutzeko eta biltzeko dirua erresistentzia kutxetarako, eta abar, bai? Egin zirela ere, langabezian ez zeuden beste lantegietako langileekin, eta bertan gonbidatzen zituzten greba orokorrean sartzera, auzoetan ere asanbladak egin ziren, eta manifestazio eta martxetan batez ere, zenolako leloak oihukatzen ziren. Langileak gara, batu zaitez, negoziatu nahi dugu, eta poliziaren erantzuna beti errepresioa izaten zen, errepresio gogorra. Eta horregatik langileek bilatu behar zituzten taktika ezberdinak, errepresio honetaz ihes egiteko. Eta adibidez, manifestazioak denak batera egin beharrean, industria zonalde ezberdinetan banatzen ziren batzuetan, eta gero guztiak batera Gasteizeko zentrorantz zihoazen. Hauek ez ziren adibidez hain ikusgarriak izango denek batera egingo balute baino, baina egia da eraginkorragoak zirela. Poliziak arazoak zituelako hauen aurka egiteko. Azkenik baditugu erresistentzia kutxak. Eta erresistentzia kutxa hauetan, behar handiena zuten langileek jasoko zuten dirua. Horrela, nola biltzen zuten dirua? Asanbladetako kolektetan, itxulapikoak jartzen komertzioetan, eta abar. Martxoaren 3rako, 3. greba orokorreko deia egin zen. Greba deialdi horretarako estrategia aldatu egin zen eta oso arrakastatsua izan zen. Goizetik, piketeak oso handiak izan ziren, 2000-3000 pertsonakoak pentsa. Eta langileak estrategia hori jarraituz, 3 zonaldetan zatitu ziren. Mendebaldean Megosako langileak, gaur egun Mercedes dena, iparraldean Zaramaga aldeko langileak, eta hegoaldean Adurtzako langileak. Gainera ikasleak ere protestetara batu egin ziren. Poliziaren erantzuna errepresioa izan zen, eta, Megosako langileak Los Angeles elizean bilera egin zuten, eta polizia bertan sartzen saiatu zen, baina parrokoak ez ziren. Arratsaldeko 5etan, Zaramagako San Francisco elizan bilerarako deialdia egin zen, eta ordu bete lehenago da eliza beteta zegoen eta kanpoan milaka eta milaka pertsona zeuden. Poliziak eliza inguratu zuen eta tentsio momentuak hasi ziren momentu horretan. Gainera gogoratu lehen esan dizudan bezala, nola 1953ko konkordatuak zioen moduan, orden publikoko indarrak ezin zirela leku sakratuetan sartu. Baina ere saiatu egin ziren, baina ezeskoa jaso zutenean, oldartu egin ziren eta poliziek elizea gaseatu egin zuten. Orduan, jendea korrika atera zen, eta polizia izugarrizko jipoiak ematen hasi zen. Hauek iditeko kanpoan zeuden pertsona batzuk hasi ziren poliziei harriak botatzen eta hauen erantzuna suzko armak ateratzea eta tiro egitea izan zen. Dakigun bezala, horren ondorioz, lehen esan dizudan bezala, 5 pertsona hil egin zituzten.
Charlie a J1, cambio. Parece ser que a los alrededores de San Francisco no hay más gente. ¿Qué hacemos, cambio? Si hay gente por ellos, cambio. Pero ten en cuenta que se meterán dentro de la sacristía. J3 para J1. Proceden a desalojar la iglesia, cambio. Ahora vamos a proceder entre J2 y J3, cambio. Lo desalojo por las buenas, si no, a palo limpio, cambio. No puede desalojar porque entonces está repleta de tíos. Repleta de tíos. Entonces, por las afueras tenemos rodeados de personal. Vamos a tener que emplear las armas. Cambio. Hurrengo egunetan, elkartasun keinuak zabaldu egin ziren Euskal Herri eta Espainiar estatu guztitik, baina errepresioak ez zuen etenik izan. Gaur egun, hemen ikusten duzuen nola Zaramagako auzoan monolitoa dagoen gertaturikoa gogoratzeko, baita Errekalde auzoan mural eder hau ere. Ez dezagun inoiz ahaztu gertaturikoa. Espero dut bideo honen bitartez hobeto ulertu izana. Aipatu behar dut, alde batetik nire lankide den Carlos Carniceroren liburua oso ondo dagoela gaiaren inguruan sakontzeko, eta bestalde martxoaren 3ko elkarteak ere oso material interesgarria daukala beraren webgunean.